helburua da eh, kanpaina honen helburua da pertsona horien gaixotasuna dutela egiaztatzen dien txartel bat ematea eta ekimenean parte hartzen duten saltokien zarrenda bat eh, osatzea. Gipuzkoa aintzindaria da esteetako anturazko gaixotasuna duten pertsonei laguntzeko horretako ekimen bat abian jartzen eta oso garrantzitsua da ekimena hau, ez? dirutza edo inbertsio handiak baino, arazoen inguruan kontzientzia hartu eta sensibilizazioa e, esk, e, zabaltzea eskatzen du. Eta horretan noski ba, laguntzeko prez dago foru, foru dia, Ez. Gipuzkoan lehenengoetakoak gara, baina garrantzitsuena da arazoaz jabetzea. Eta konpontzeko bidea jartzen astea, Gaurko honekin bidea ireki nahi dugu, alik eta sari zabalena osatzeko eta behar horiek dituzten pertsonen bizikalitatea hobetzeko. Proiektu que viene a garantizar no, el acceso a un baño de todas las personas que tienen necesidad, una necesidad urgente e imperiosa eh, de ir a un baño que no pueden esperar. ¿no? Es una necesidad médica, es importante eh, adquirir conciencia, eh, sensibilizar a la sociedad y, y en esto es eh, en lo que estamos y en esto también eh, la Diputación Foral de Guipúzcoa pues, eh, va a estar eh, al lado de, de, la, asoci de la asociación. ¿no? Eh, bueno, como decía, no es un proyecto pues, que económicamente sea cuantioso. Guipúzcoa eh, es pionera. Eh, y además eh, lo importante es eh, que eh, hemos detectado el problema, eh, nos lo han transmitido así desde la asociación y ya se ponen medios ¿no? para, para poder eh, avanzar en, en, las, en la solución. Guipúzcoa, por lo tanto, lo que pretendemos es que sirva un poco de tractor al resto de territorios también para que de esta manera bueno, se pueda generar la red lo más eh, amplia posible eh, para que eh, mejore la calidad de vida de todas eh, estas personas.